ikus ditzagun Scratcheko blokeak. Scratcheko bloke bakoitzak pertsonaia bati agintzen zaion ekintza bat adierazten du. Programazio lenguaietan agindua edo ordena esaten zaio, hainbat bloke mota daude. Ezkerraldean, kodearen erlaitza aktibatuta dagoela, eskura dauden blokeak ikus daitezke, horiekin egin daitezkeen funtzioen arabera multzokatuta. Multzo bakoitzak kolore bana dauka. Horri esker aginduak erraz aurkitu eta identifikatu daitezke kodea ikustean. Multzo baten izena sakatzean, multzo horretako blokeak gune honetan agertzen dira. Alboan korritze barra bat dago, eskura dauden bloke guztiak ikusteko. Dauden multzoak ikusiko ditugu eta bakoitzak zertarako balio duen azalduko dugu. Mugimendu blokeekin pertsonaien posizioa, norabidea, errotazioa eta mugimendua kontrolatzen dira. Itxura blokeen bidez, pertsonaiak pantailan bistaratzeko modua alda daiteke. Soinuaren blokeekin, pertsonaiek soinuak, musika eta hots grabazioak igortzen dituzte eta soinu horien eraupena eta volumena kontrolatu daiteke. Gertaeren blokeak laranja kolore argikoak dira, eta erabiltzailearen eta ordenagailuaren arteko elkarreragina detektatzeko erabiltzen dira. Hala nola, tekla bat sakatzea edo saguarekin pertsonaia batean klikatzea. Programatu dugun gertaera burututakoan, horren azpian dauden blokeak gauzatuko dira. Kontroleko blokeek aukera ematen dute programa osatzen duten aginduen ordena aldatzeko. Adibidez, ekintzak errepikatzeko edo erabakiak hartzeko balio dute. Sentsoreek erabiltzailearen eta ordenagailuaren arteko elkarreraginen berri ematen dute. Galderak egiteko erabiltzen dira, tekla batzuk sakatu diren detektatzeko, eragileen blokeak, eragiketa matematikoak, eragiketa logikoak eta testuekiko eragiketak egiteko erabiltzen dira. Aldagaiek alda daitezkeen balioak gordetzeko balio dute, hala nola zenbakiak edo testuak, programa gauzatzean erabil daitezkeenak. Eta nire blokeak atalean, adibidez, beste bloke batzuk biltzen dituzten funtzio pertsonalizatuak sor daitezke. Horrela, kodea asko simplifikatu daiteke eta programa berean erraz berrerabili. Ikusi dugun bezala blokeek hainbat forma geometriko dauzkate. Formek eragina dute horiekin egin daitezkeen eragiketetan. 3 mota nagusi daude. Bloke pilagarriek koska bat dute goialdean eta irtengune bat haren behealdean. Bloke batzuk besteekin ahokatzeko bloke pilak osatuz. Kapela blokeei ezin zaie gainean blokerik jarri, goialdea biribilduta baitaukate. Bloke pila baten gainean kokatzen dira beti. Erreportari blokeak ez dira pilatzen, ez daukate koskarik, eta beste bloke batzuetako informazio gunearen barruan ahokatzen dira. Aldi berean, erreportari blokeak ere hainbat forma izan ditzakete. Biribilduak badira, zenbakien edo testuen baliokideak dira, eta informazio zirkularreko gunea duten blokeen barruan soilik ahokatu daitezke. Adibidez, informazio gune honek ertzak biribilduta dauzka. Hortaz, bloke biribildu hau horra ahoka daiteke. Erreportari bloke batzuek laukitxo bat daukate aurrean. Laukitxoa aktibatu ezkero, bloke horren balioa eszenako leihoan agertuko da. Ertz zorrotzak badauzkate, egiazko edo gezurrezko balioen baliokideak dira, eta informazio hexagonaleko gunea duten blokeen barruan soilik ahokatuko dira. Hemen dauzkagunak bezalakoetan. Blokei buruzko sarrera amaitzeko, informazio gunei buruz hitz egitea besterik ez zaigu geratzen. Era askotakoak izan daitezke dagoeneko ikusi dugun bezala. Forma zirkularra daukatenek zenbakiak izango dituzte. Horien bidez, koordenatuak doitu ahal izango ditugu, mugitzeko balioak erabili, biratzeko balioak, agindu batzuen iraupena, eta bar. Beste kasu batzuetan, informazio guneak zabalgarriak dira. Horrelakoetan, saguaren ezkerreko botoiarekin klik eginez, hainbat aukera dauzkan zerrenda bat zabaltzen da. Eta azkenik, hexagonalak izan daitezke. Hemengo hau bezala. Blokeak punta zorrotzekin ahokatzeko aukera ematen dutenak baldintza bat egiazkoa edo gezurrezkoa den egiaztatzeko. Dagoeneko badaukago oinarri on bat bloke multzoak azaltzen hasteko eta adibide zehatzak egiteko.
Kode adibideekin praktikatzea da modurik onenetako bat lehenik nola funtzionatzen duen ulertzeko, gero kodean aldaketak egitera animatzeko, eta azkenik guk geure programak zerotik hasita egiteko. Eutsi goiari!